Azteko, hainbestek esan duzuen bezala, eskerrak ematean, errako plazer handia da 10. transmisio euskera transmisio mintegi honetan hemen goian egotia, dinamizatzaile bezala. Eskerrik asko eta kitxe, eskerrik asko Ainara, hartu zuen lan guztia gaitxikan. Eta plazera bai, Petra eta Gorkakin beraiekin negotzia ez, eta beraiek galderak egin alizatia ez. Normalian entzun izan ditzu delako, eta gaur, zuzenean galderak ingo izkiet. Askotan publikotikan ez gara usatzen, ez? Lehen hori ikusi da, usatu edo ondio denbora behar genduan ez, galdera horiek formulatzeko eta gorkoan hemen hori. Deia jaso nebanian maila honetan ez, dinamizatzen edo galderak edo bide lagun honetan egoteko. Ainarak motasoztan maila honen izenburu ez, migrazio aukerak eta migrazio aukerekin ere etorri zitzaidan burura Dolores Julianoren esaldi bat, badala, el desafío consiste en ver la diferencia cultural no como un obstáculo a salvar, sino como un enriquecimiento a lograr. Eta esaldi hau, bere irakurre ban lehenengo alditikan, gogoen eukidot, eta maila inguru honi horrekin eman nahi dutzat hasiera, ez? Dolores Julianoren esaldi hau, migrazio aukerak esaldia izena gure espazio honek, ez? Hau entzutian, segako azpimarratuko zenituzten, gako orokorra, bai? Ez dut nahi sakontzea, gero galdera gehietariko direlako, orduan. Nahi hau, Petra edo Gorka. Hasiko naiz, lehenik eta egunon guztioi, oraintxe bertan nahi egatu naiz, barkamen askatzen dizuet klase izan dut, ez da, ez nula nahi, pena bat da, ziratik ez egotea. Nik hor hitz batekin geldituko nintzateke, da, orokorrean, naiz hasiko oraindik euskerari buruz hitz egiten, baina da aukera. Eta nik uste hor, narratibaren, migrazioaren inguruan hitz egiten dugunean, narratibaren inguruko aldaketa, edo norabaiteko klik, aldaketa bat egin behar dugula, ezta? Denbora guztian, planteatzen dugu bai iritzi publikoan, bai hainbat diskurtsotan, migrazioa arazo bezala, migrazioa mehatxu bezala, eta zentzu horretan, nik uste eta diskurtso politikoetan ere, uste eta azpimarratu beharko genukela migrazioa aukera bezala, potentzialitate bezala, migrazioak aukera asko ematen dizkigu, ez bakarrik anistasunean, arlo sozioekonomikoan ere, eta nik uste horiek gainean jarri behar direla, eta jarriko ditugu solasaldian zehar, eta narratiba aldaketa hori arlo edo maila guztietara llegatu behar dela. Uste dut euskererako ere aukera dela, baina euskal gizarte osoarentzat migrazioak eta migrariak aukera bat direla azpimarratuko nuke lehenik eta behin eta hasiera denez. Nire aldetik ere eskerrik asko gonbidapena gatzik, pozik nago berriro hemen egoteko, eta gainera iaz ere egon ginen Gorka eta Biok, baina bata bestearen ondoren, eta gero Gorka junbeak izan zen. Eta hori getitu nintzen, gogoarekin berak esan zituen gauza batzuei erantzuteko, edo beste ikuspegi bat emateko, eta oso aukera ederra da. Hori aurten egiteko. Eta esaldi kenari dugu dagokion esango nuke baietza duzut erregizatzen gehiena ados egingo ditzake, gaur egun ideia horrekin, edo kontzeptu horrekin, niretzat galdera da nola. Hori onu eta orain zer egingo dugu horrekin, eta hortarako da pixkat tarta hau hori ikusteko guztu, proposamen batzuk Ados, eskerrik asko hontxe, lehenengo galderak edo, ez? Migrazioan fenomenua askotan esaten dugu berria dela, ez? Badira bi hamarkada azkenengo migrazioa zitzerin loguna, ez? Badakaguz beste migrazio esperientzia batzu bai aurretikan, eta horiek evidentziatzat hartzea ez, bertatikan ikasteko eta hobekuntzetarako ez, aproposa dela pentsatzen jatan eri. Oinguan ez, migrazio honek ekarri oskuna bada anistasun handiagoa ez,
kolore gehiago daukagu gure artean, ez? Kolore hitz egiten dugunean askotan kolorea bestiena, ez? Gure kolorea daukagu, dana daukagu kolorea. Hizkuntza gehiago daukagu, kultura gehiago daukagu gure artean, erlijio gehiago daukagu, ez? Aniztasunaren horretan orain bada ez, zela sustatu elkarbizitza hori. Hasiko naiz, galdetzen aurren ikuspegitik, ez? Aurrak zentroan jarraita, ez? Aurrak uste dugu, ez? Eskolan euskaldunduko direla, euskalduntzen direla, eskolak aukera ematen die aurrei euskalduntzeko, ez? Aukera hor badago, baina soilik eskolak euskaldunduko ditu gure, ez? Gaur egungo aurrak eta etorkizuneko heldu horiek izango direna, bai? Goizean zehar gara transmisioa, sozializazioa hitz egiten, ez? Sozializazio horiek, ez? Transmisioa goitik behera, horizontala, Ez da, igual nire espezialitatea, zer elkartean gehiago etorkin eduekin egiten dugu lan, baina, ala ere, aurren diskurtsoa da diskurtso bat askotan topatzen garela, zeren askotan jende dauka ikuspegia zertarako gastatu indarra helduetan aurrak euskalduko dira, eta aurrak euskeraz biziko dira. Eta alde batetik, gauza bat egia ala ez, egongo dira bi aukera eta existitzen dira bi kasu, baina diskurtsoa horrela uste dut kentzen die hau horiei beste lehen aipatu genituen gazte guztiei erkentzen diena, eta hau da helduak euskeraz hitz egiten ikustea. Eta hau migratzaileen kasutan are gehiago oso garrantzitsua da ere beraien gurasoak edo beraien komunitate edo jatorrizko pertsonak ikusteko euskaldun bezala eta euskal komunitateko kideak, ez? Naiz eta berdin du zein mailan hitz egiten duten ala ez da. Eta hori egiten du euskal komunitatea hori kolore gehiago edukitzeko edo ulertzeko ere jatorrizko euskaldunak edo euskaldun natiboak zerbait esateko ikusteak euskaldun kontzeptua ez du esan nahi pertsona bat Euskal Herriko herri txiki batean jaio izan behar dela eta etxetik euskara ikasi behar dena, baizik eta euskaldun kontzeptua ere izan daiteke pertsona bat Senegaletik etorrita, Alemaniatik etorrita edo Madridik etorrita. Baina komunitate kolore desberdin. Bai, orzu, planteatzen zenunaren galderaren arira, nik uste aurren kasuan eskola, ez dakit nahikoa edo ez da nahikoa izango eta hor paradoxa bat izan dezakegu, baina ardatza edo muina izango dela gehienetan uste dut argi izan behar degula, beste kasutan zukitze egiten zenun lehen, beste garai batzuei buruz, beste etorkin mota batzuei beste erkidegoetatik etorritakoak, eta uste dut badaukagula zer ikasi hortik eta nolabait ere ondorioak ateratzeko aukera. Eta zentzu horretan, ezin dugu ahaztu ume askorentzat euskara hitz egiteko gune bakarra edo bakarrenetarikoa eskola izango da. Eskola izango dela, edo gaur egun ere unibertsitatean ikusten dugu. Hemen ikasleak ze zonaldekoak diren euskara bakarrik unibertsitatean erabiltzen dute. Eta zentzu horretan, euskara ikasteko gune leku bakarra eskola izango da zenbaitetan. Gauza aldatu egiten da, herria euskalduna baldin bada, eta argi dago, aukerak baldin badaude, arlo komunitarioan, elkarteen bidez edo udaletxetatik, hainbat herrietan egiten den bezala, eskolatik kanpo euskara suspertzeko eta bultzatzeko, praktikatzeko ahaleginak eta programak ongietorriak izan daitezela. Zentzortan, alba da egin daitezela. Baina esan bezala, uste dut eskola, izango dara nire kasuan beti txantxetan esaten dut, ez? Ni naiz 8 apellidos baskos, baina senargaiaren aldetik. Ni Sevillakoa dire nire bigurasoak, eta zentzurretan, eta gainera Irungoa naiz. Nik euskeraz bakarrik egiten duen eskola. Eta gutxitan,
Eta hori izango da, seguraski ere, etorkinen seme-alabekin gertatu egingo zaiguna. Dena den, angustiak ere utzi ditzagun alde batera. Zentzu horretan, hitz egingo dute gure seme-alabak bezain ondo, ez nik hitz egiten ez nuen bezala. Baina hitz egingo dute eta ikasiko dute, eta nik uste horri garrantzia eman bartzaiola, ez? Eta badakit, eta ni Euskaldun gintzan enaiz aditua eta naiz ibiltzen soziolinguistikan ez da ere. Baina imaginatzen dut hemen zaudeten askok, edo batzu gutxienez, angustiarekin biziko ez dute hau, ez? Nolabait ere, Peneloperen irudiarekin, behin aurrera pausoak eman ditugunean Euskalduntze prozesuan, berriz hasi behar gera, hor josten ari ginena berriz desegin eta gain berriz, segurazki euskararen etorkizuna eta patua, eta esango nuke zorionez, hori izango da. Behin da berriz, euskaldun gehiago nahi baditugu, eta hasi nahi badugu, nolabait ere, berriz atzera, hasten jostea, baina pizkanaka euskaldunen hiztunen kopuru handitzea, eta zentzu horretan, eta esaten duenean eta aipatzen duenean aukeraren aukera hori hemen daukagu. Uste dut, etorkinen seme-alabak aukera direla euskararako, aukera direla euskal hiztunen kopurua zabaltzeko, eta zentzu horretan aukera bezala bizi izan behar dugula, jakinda beti ere, ze elementu dauden, eta esan dugun bezala, euskararen kalitatea jaitsi daiteke, jaitsiko da, ez da zer gertatzen. Hemen betiko irudiarekin ez zer nahiago dugu euskal gintzan. Ibai indartsua eta ur gutxirekin, edo ibai bat zabalagoa eta indar gutxiagorekin. Nik bigarren aukera horrekin gelditzen nahi. Badakit eztabaidagarria dela, badakit ere onan datorrela ni frankotiradore baten moduan eta agian gero kaina emango didazuela galderetan, baina nik horrela ikusten dut. Eta zentzu horretan aukera bezala eta galderarekin berriz bueltatuta eskolan dago nik ustez guneetako bat. Eta horrek ez du esan nahi beste gune edo beste espazioak egon behar ez direnik edo egin egon ezin daitekenik. Bueno, esan duzu ez, Euskaldun anitzak ez, lau dira Euskaldun etiketen inguruan ez, beti, abizenak edo hitzak ez, izen ondo argitu behar dizkio gure Euskalduntasun hori. Euskaldun anitza bagara, nik uste dut gure jendartea badala Euskaldun anitza. Testuinguru anitza daukagu, borlago aipatu dago ez, Petrago bai, orduan testuinguruak eta herriak, auzoak desberdina dira, aintzat hartu behar dugu edo zer egiten dugun horretan. Aurren inguruan hitz egin dut, Petrak esan dago ez, bera helduekin ibiltzen da gero lanian, gorka bai ez, unibertsitateko zara ez, helduekin bai ari zara. Zeintzu dira iritsi berri edo ez hain berri, hau da ez, erdaldun edo euskaldun ez diren pertsona horientzako euskara gerturatzeko dituzten aukerak. Ze aukera eskaintzen ditu. Igual ditugu hortan ez, beti sortzen gara dikotomia horretan ez, besteak haiek gu eskata gustatzen nola hitz egitea, batzutan. Ez horrekin, nahi nuke bueltatu hasiera zen kontua da nola, ez aukerak, nola aukerak zein. Eta nire ustez gerturatzen da pixkat konzeptu, ni zalantzan jarriko nuke, zer berez nire ustez, naiz eta ulertzen du da migratzaile askuntzat euskera da ez ezaguna, ez dakite ez da ere hemen existitzen da. Zentzoretan, ez dute inoiz epi harremana eta zentzoretan gerturatu zentzua dauka. Baina, ustez, eskaini behar dira benetako aukera. Euskeraz bizi eta lan egiten. Eta batez ere, iruditzen zait, altura honetan, Euskaldintza darama hogeita urte, berrogei urte, eta kontzeptu nagusiak dira euskaltegia, eskola, eta gero hainbat aisialdi eta kulturaren inguruko eskaintza batzu, eta guztiz falta dena da lan mundua. Lan mundua da igual euskalgintzaren jardueran egindako hamar. Eta gauden egoeran iruditzen zait bai hemengo gaztentzat entzun dugun
diskurtso guztiak. Eta bai etorkinen kasutan, garrantzitsua da jendeari benetako perspektiba emateko euskaraz bizi ahal izateko bizitza publikoan, gizartea egiten duen bizitza. Eta horren ardatza lan mundua da, zer denak lan egin behar dugu bizitzeko, eta hau baldintzatzen du zentzu handi batean, nola hizkuntzen errelazionatzen duzun, zertaz hitz egiten duzu lanean zauden bitartean eta norekin errelazionatzen zarenez. Eta horrekin ez dut esan nahi funtzionarioa izatea, ez dakit zein hizkuntza eskakizunak ez dira autobus gidaria, kliente bat, Diego, edo garbitzailea, gaur mesedez egin erregela hori, edo saltzaile, edo zentratzen. Eta du, etorkin bat normalean ona etortzen da lan egiteko eta bere bizitza baldintza hobetzeko edo bere herrialdeak ihes egin behar duelako edo ez dauka aurrera egiteko baldintza. Eta orduan eskaini behar da, benetako aukera hori euskara ikasi eta euskaraz lan egin maila desberdinetan, ez akademikoki baizik eta tresna bezala zure bizitza hautzen. Iritzi nagusia. Zuen bizen bitartean ez, beste galderatxo gehi sobre legalio sobre baien ez, horrekin batera ez, migrazio aukerak eta badaukagu ez, lehenengo eskuak bizitzeko elkartruke horiek ez, ezagutzeko askotan hautatzen dugu, oporretan, juteko ez dakinora ez, beste kultura, beste herrialde bat, beste hizkuntza batzuk ezagutzeko ez, eta kasu honetan hemen daukagu aniztasun hori ez, hori aukera bat bada ez, guk hemen euskera, ez, baina badaukagu aukera hori ez, beste norbaiteri euskeraz ez, ikasten ari garen horretan beste pertsonatekin, bere ama hizkuntza, gainera kasu batzuetan hizkuntza hori bai gutxitua, diglosikoa izango da, bai, horiek guztakitzen. Bai, eta ezin dugu ahaztu, adibidez, etorkin askoren hizkuntza ingelesa dela, frantsesa dela, eta ere aprobetxatzeko aukerak daudela. Nik Petrak planteatu duen eztabaidan galdu egiten naiz aditua naizelako. Baina bai hor, eta orain baina, esaten duen lehen parakeidista, orain ja parakeidista, kamikazarena egingo dut. Niri, sortzen zaidan zalantza momentu oro da euskalduntze prozesu honetan, eta etorkinei begira, noraino errealitatea eta desirak ez dute ditugun nahasten ari. Eta saiatuko naiz azaltzen. Argi daukagu, danok gustatuko litzaigukela etorkineek euskeraz ikastea, uste hori danok sinatu egingo genukela. Nire zalantza da hori bideragarria, argi daukagu argi ez dela bideragarria, baina zentzu horretan nik ez dakit noraino planteatzen dugunean, hori ikasi dezatela, larroan erabilia izateko eta argi dago baietz. Baina argi eduki behar dugu ere euskara gure gizartean duen papera eta gaztelaniak daukana, zuk ere aipatu egiten zenuen diglosiarena. Orduan zentzu horretan nik zailtasun asko ikusten ditut, eta hor ere atzera begiratuko nuke beste garaietako migrazioi, zailtasun handiak ikusten ditut lehenengo belaunaldi horrek euskaraz ikasi dezan. Argi dago, ikasi nahi duenak aukerak izan behar ditula, eta esaten da bezala pasillo rojo, eta behar diren neurri guztiak hartu behar direla, baina nik esango nuke lortuko ditugun emaitzak oso mugatuak izango direla. Beste garaietan eman zan bezala, nire gurasoek ez dute euskara ikasi, eta ez dute klasiko gaur egun. Eta uste dut, eztabaidan ere eztabaidatu dezakegu, uste dut lehenengo belaunaldi horretan euskaldundu egingo direnak gutxi izango direla, berri esaten dut, nahi izan ezkero jarri ditzagun baliabide guztiak, gutxi izango direla, eta hor faktore ezberdin batzuk eragin dezaketela. Zonaldeak, esaterako, zonaldeak euskara
beharrezko egiten badu, eta zuk aipatzen zenuen bezala, taberna batean lan egiteko, beste lanposturen batean lan egiteko, eta bigarrenik, eta uste dut hau ez dugula ahaztu behar, etorkinak daukan kapitala. Eta kapitalari buruz hitz egiten dudanean, kapital soziala, kapital humanoa, eta baita ere dirua. Daturen bat, ekarri den daturen bat, azkeneko inkestak, Eusko Jaurlaritzak etorkinei inkesta bat egiten die, EPI izenekoa, 2018koak dira azkeneko datuak, eta euskararen erabilpena etorkinen artean, gaur egun egongo litzateke ehuneko 5,9, ehuneko 6ak gutxi gora bera euskara erabiltzen du. Gaztelanian askoz ere gehiago, eta askoz ere gehiago ere handitu egin dela aurreko urteekin konparatuta. Baina jatorriei begira, eta uste dut ez dela kasualitatea, euskaraz gehien diharduten etorkinak Europa mendebaldekoak dira. Ber esaten, uste dut ez dela kasualitatea. Gero, Senegal etorriko zan, eta gero berriz ere Txina. Hor ere beste kapital batzuk, kasu honetan ekonomikoak eta klase sozialari dagokionez egongo lirateke. Orduan, nik uste muga horiek buruan edukita eta jakinda fokoa, eta hau ere iaz nik planteatzen duen, eta gaur ere planteatuko dut, uste dut fokua jarri behar dugula euskalduntze prozesuan bigarren belaunaldian. Eztabaidagarria da eta eztabaidatu dezakegu. Uste dut, migrazio kontuetan lehenengo belaunaldia arlo eta dimentsio askotan, eta euskera horien artean, belaunaldi eta barkatu, eta kakotxen artean, kakotxa guztien artean jarri, belaunaldi galdu bat dara. Nolabait ere, transito belaunaldi bat. Eta aldiz, eta hori ere, estratifikazio sozialean, lan merkatuan ere, nolabaiteko belaunaldi eslaboi moduko jokua egiten duela. Uste dut, indar guztiak jarri behar ditugula, bigarren belaunaldian, eta are gehiago. Eta badakit, orain baia, kamikazez, urrengoa. Niri esango bazen idate, nola gastatu dirua euskalduntze prozesuan gurasoekin, esango nuke. Ez dezagun gastatu gehiegi ikastaroetan, eta gastatu dezagun sentsibilizazio kanpainetan, guraso horiek jakin dezaten euren seme-alabentzako ze garrantzitsua izango den euskera. Ze garrantzitsua izango den euskera, gure hizkuntza dalako, aniztasuna ere bere baitan kokatzen duelako, baina guazen ere faktore utilitarista pragmatikoak mahai gainean jartzea. Euskal Autonomia Erkidegoan, euskera igogailu sozialerako tresna da. Ikasketei lotu. Ni hemen baldin banago, eta ni unibertsitateko irakasle bat baldin bat naiz, da euskeraz dakidalako. Eta euskera ikaste horrek ahalbidetu dit langile klasearentzat gora igotzeko aukera bakarrenetarikoa. Eta da, lan merkatuan, sektore publikoan, kualifikazio askatzen duen lanpostu bat bereganatzea. Uste dut hori maigainean jarri behar degula, eta jokatu behar degula pragmatismo hutsarekin. Euskera oso polita dalako eta gure hizkuntza dalako, bai. Baina igogailu sozialerako tresna garrantzitsuare dala. Eta zentzurretan indarrak arlo batean, eta ez bestean. Azkenean, lehenengo belaunaldi horrentzat, euskerak igogailu sozialerako izan dezakeen indarra mugatua da. Nik beti esaten dut lehenengo belaunaldia autobus batean ibiltzen dela, goruntz, baina horizontalki, eta bigarren belaunaldiak aldiz aukera daukala goruntz egiteko eta igogailuan. Eta zentzurretan euskeraren arloan nik beti horrela ikusten dut. Badakit berriz ere, agian ez dela guk nahi deguna, guri gustatuko litzaigukena, baina uste dut migrazioak eta euskeraren inguruko eztabaida testuinguru errealista batean eta bideragarri batean planteatu behar degula. Eta guk ere, guk esaten dudanean ikuspegitik immigrazio behatokian, immigrazio udal mailako immigrazio teknikariekin hitz egiten dugunean antzeko gauza bat esaten digut. Alegia, helduek euskera ikasteko nahi hori mugatua dela, badagoela, egontzan bezala, esango dira zuen, nire gurasoek ikasi egin zuten, badakodetik etorri ziren eta ikasi egin zuten. Bai, eta hori bultzatu eta sustatu behar da. Baina uste dut hor, muga desente izango ditugula. Bai, entxe, entzietra digatute darriba mira zerbait egiten aizion, baina eskatu dozta gara. Batez ere, esango nuke ez da bat ala bestea. Baizik eta zuk esaten duzuna, ikusten dut garrantzitsua
belaunaldia, igual ez da etorkina sentitzen. Hau, igual, beste kontuan hartu behar faktora bat, hemen jaio dena, igual galdetzen badiozu nungoa zara esaten dizu Hernanikoa naiz, Hernani jaio delako, delakoa. Orduan, berez ikasten du euskera beste haur asko belaunaldikoak ere erbaldunetan bizi direnak bezala. Ez gero, beste galdera bat da, igoera soziala edo zein lanbide hartu ez. Eta hor, lehen esan dudanarekin bat ez dator oso zuzenduta dago euskera orokorrean, baita euskalgintzan zuzenduta dago ertain klasetik gora. Eskaintza kulturalak, irakurketak, mintzalakun taldeak, eta oso gutxi dago klase proletariotzat zerbait izateko. Eta kasu horretan, hona etortzen diren migratzailek normalean gehienak langile klasekoak dira. Eta etortzen bada, urtekin, igual biziko da, hemen beste edo 50 urte. Eta denbora, bizitza denbora guzti horretan, amore baten bat dugu. Horrek esan nahi pertsona horiek asko dira, eta behin eta berriro urtero edo egunero etortzen da jende berriro, biziko da erderaz, eta nolabait ere gizarte euskalduna edo euskal komunitatea etxe ematen du, ez dago remediorik horiekin erderaz. Eta dunia, eskema bat sortzen da buruan, etorkinekin erderaz hitz egingo dute ikasi ezin dutelako edo dena delakoa ez. Eta eguintzen zen, hau ere kaligarria da euskaldunetzat edo euskal komunitatetzat, ez duzu esfortzurik egiten pertsona horiekin zure hizkuntza harremana edukitzeko, baizik eta daukazu zure talde euskalduna, eta hor daude etorkinak beste talde batean edo beste komunitate batean ez. Orduan nik zehazki esango nuke oso garrantzitsua da bat epan oder helduen hezkuntzan euskerari beste garantzia emateko, benetako garantzia, ez izatea zerbait simbolikoki ikasi hitz batzuk, baizik eta benetan jendea prestatzeko hemengo bizitza elebidunari, baina benetako bizitza elebiduna ez bakarrik hori simbolikoki. Eta bigarrena da lanbide prestakuntza, zer normalean izena enpleguko lanbide bideratzen ditu jendeak bilbide bat egiteko, ez ikasketa ziurtagiria, eta gero lanbide prestakuntza karrera bat egiteko nunbaiten kalifikazio bat lortzeko eta lanpostu bat hausintzeko. Eta euskera guztiz kanpoan geratzen da, eta hori ez da posible, labor esan eta ez da remediorik eskaintzea doainik euskaltegi batean ikasteko. Intentzio ona da, eskartzen da, baina hori da, igual alako kanta txiki bat zeren jende askontzat hori ez da bidegarria. Jende askontzat ez dauka ikasketa maila hori lortzeko lan prestakuntza gainera, ez beste bere denbora dira. Orduan, nire ustez oso garrantzitsua da integratzea lanbide prestakuntza ikasgaia bezala eta zuzenduta edo lotuta hor ikasten den gaiarekin. Arreta soziosanitarioa hartarako. Mekanizazioa hartarako edo kamareoa hartarako edo funtzionarioa hartarako. Baina zerbait eskaintzea benetan bideragarria da jendentzat eta aurrera egiteko laguntza. Ni ados nago zuk planteatzen dezuna, baina nik arazo eta oztopo esan behar duen gaindiezinak diren, baina oso zaila. Lehenik eta behin,
Bigarrena, epa azkenean elefanteen zementerio bat da, bereziki han bukatzen dute euskeraz ikasi ez duten irakasle asko eta orduan horregia hasierako zailtasun bat planteatzen digu, ez? Baina gero ere, ez ezagun ahaztu gure realitatea. Gure realitatea zein da, gero eta euskera gutxiago, gero eta etorkin gehiago. Badago mapa oso polit bat eta ikusten dugu. Etorkinen ehuneko handiago den eremuetan euskera gutxiago egiten dela, eta jakin behar dugu ere euskeraren pisu soziologikoa gaur egun nolakoa da erkidegoan edo Euskal Herria osorik hartuta. Ez da zentzu horretan, nik zaila ikusten dut, adibidez, lan heziketako programa batean 25 urte daukan etorkin bati planteaztuz gero euskeraz egin dezan, lehenik eta behin gure etorkinen erdia ja deseri esaten da moduan gaztelania dakartzanean, zaila egiten da. Baina gero bigarrenik ere, etorkina izango banintz, eta Eibarren bizi banaiz, argi daukat ze hizkuntza ikasi behar badut, argi daukat ze hizkuntza ikasiko dudan. Azkenean, denbora guztiak ikuste elementu diglosiko hori mahai gainean jarri behar dugula etorkinen kasuan, seme-alaben kasuan ezberdina da, baina lehenengo belaunaldi horretan uste dut gaztelania eurentzat ere askoz ere praktikoagoa dela. Osea, ikuspegi errealista batetik, zoritxarrez edo ez, baina askoz ere pragmatikoa dela, ez? Eta orduan, behin da berriz, iruditzen zait, ez dakit noraino, eskatzen diegun etorkinei izatea gu baino bertutetsuagoak. Bai, bertutetsuagoak esaten dudanean, ikas dezatela euskera, ikas dezatela, baina gero gure realitatea da dana. Euskeraz oso gutxi egiten degula, zonalde batzuetan bai, irla batzuetan, herri batzuetan bai, gehiengo batean erdera da nagusitan. Ikuste, migrazioa ondo ulertzeko testu inguru hori kontutan hartu. Bale, bueno, jaia ezberdinak jaso dauz, ez? Petranak eta Gorkanak ikusi dauz aukera batzu, leheneko belaunaldiaz hitz egin dute, bigarren belaunaldiaz, ez? Aukera ezberdinak zailtasun eta oztopo batzu bai batekatu dira. Bueno, ez? Informazio asko jaso duzu, ez? Bakoitzak gero beretxian, ez? Hori gozotasunez eta lasaiga pentsatu eta bakoitzak bere iritzia eta bere ikuspegi zaukiko baitza. Amaitzen juteko, Ainaran behan papel atera da belako, eta ez baiki bezala asko luzatuko. Aipatu dugu, bueno, ez, transmisiorako modu desberdina gauzela aipatu da lehenengo maien burutikan, aukeretaz ari gara, momentu baten bai goizian ziarra aipatu da ez, norbanakoak hartu behar da belardura hori, nire ikuspegitik kolektiboa bai horregon behar da, baina, bueno, hemen gauzela bai aprobetxatuko dut ez, bueno, egin dugu berba eskolas, komunitateaz, ze proiektu existitzen diren. Norbanako hori bai, gizarana geroz eta jendarte individualistagoa baten bizi garela, baina zaintzaz bai azkenalean asko hitz egiten dugu, ez? Feminismotikan, komunitatean bizi garelako eta elkar zaintza behar dugu, ez? Gizakia garelako, pertsona garelako. Zer borobiltzeko, ikusita ze aukera daukagu zen, instituzioako bai hemen daukaguz, ez? Eta, bakarrekin geinke, errigintzatik geinke, baina nik uste dut, ez? Eskatu behar dugula eta itxasontzian, ez? Gure eskifaia, ez? Irudikatzen badu, ez? Laguntzak eta eskarak bota behar dugu zela. Eta horrekin hori jabai izango da azkena izteko, bakoitzak minutu erditu. Bakarrik ezatiko, nik egin ditudan proposamena dagokiona, ez da izan behar, bapatean orain milioiak indarkitzea alakotan baizik eta probatzen dutea eta alakorik gero egin alda hori neurtua unibertsitate bat bitartez edo beste ikerketa bat bitaz ea zein emaitzak daukan eta gero zuten zabaltzen ez hori da Nik bide nagusi bukatzeko agian nire hitzetan ematen ez duen arren, ni oso baikorra naiz. Benetan esaten, ez dut txantxetan esaten, baikorra naiz. Datuak hor ditugu. Eta adibidez, matrikulazioetan etorkinen seme-alaba gehienak D ereduan daude. Eta ereduan daudenak dira, edo jada, adin batekin etortzen direlako, edo Araban kokatuta daudelako, eta Arabako zenbait zonaldeetan ereduak oraindik existitzen dalako. Zentzu horretan hor, nik, eta berriz gustatuta, aukera bat ikusten dut. Baina,
aukera hitz egiten dugunean, eta beste horrek esaten zuen bezala, ezinezkoa, ezin den ezin da, eta ezinezkoa da. Nik uste plantamendu hauekin, plantamendu errealistekin abiatuta, era pragmatikoan abiatuta, aukera handiak ditugula euskararen zabalpenerako eta etorkinen seme-alaben euskara ikasetzen. Horrekin bukatu.